Periferiako gazteak eta Euskara, ertzak amildegi ala talaia. Hori da Naroa jauregi zuriari jarri diogun e, galdera, bera soziologoa da. Nik gauza askotan ezagutu dut e, e, ikertzen, besteak beste nazio e, markagin zan. Momentu honetan haeka ize izkuntza halkularitza e, dabil, baina horrekin batera hizkuntza eta kultur transmisioari buruzko ikerketa egiten ere bai eta zehazki e, Bilbo, Bilbo handia ezkerraldea eta Uribe kostako 15 eta 18 urteko gazteekin aurrera ikerketa eta, ez, esku hartze e, ekimen bat. Ba, gehiago luzatu gabe, naroa zuretzat. Beno, e, eh, kaizo, eguno, neguerdion, ez dakiton zordu den, guztioi. Eta, bueno, lehengo eta behin, eskarrak eh, eman nahi konizkioke Euskal Gintzaren kontzeioari, eh, azken urteetako lana, horren plaza interesgarrian aurkesteko aukera eskaintza gatik. Gero bebai, esan nahi dizuet ez, eh, eta igual, espektatiba karagitzea aldera, Hemen planteatu den galdera eh, potoloni uste dut erantzunik ez dudala ekarri honi erantzutzeko Eh, oraingoz, bueno, pues igual eh, gazteok eta, bueno, gazteak, gazteek eta guk partekatzen dugun testu inguruaren inguruan, eh, igual basaiatuko naiz gako batzu eh konpartitzen zuekin eta gero, bueno, pues ere harreta jarri nahi dut, ba, helduok e, jokatzen dugun paperaren inguruan eta bueno, horren e, inguruan ausnartzen eta bueno, eh hainbat gogo eta azaltzen. E, bueno, e, nahi dut ere, eguna zabaldu digun iratxarre dolazaren itzartzea, e, bera eta, bueno, gero edu apodakabe bai, bakoitza bera aldetik, ba, proiektuak okatzeko referente oso garrantzitsuak izan bai dira, bueno, edu ere hor ikusten dut, <laughs> eta, bueno, e, gero ere, aipa, ez ditut aipatu gabe dutzi nahi ere, ba, euren ikastetzea eta ikasgelateako ateak zabaldu dizkiguten eta gurekin oso eskuzabal zabal e, ja, e, aritu diren, ba, bai Portugalete, Barakaldo, Getxo, Leioa, Bilbo eta gaztizko e, irakasleak eta batez ere e, ikasleak. E, horrekin batera ere, niretzako, bueno, bizai oso interesgarri egin genituen, ere, alde batetik e, mehatzaldeko e, mugimenduko kideekin, gai eta bestetik e, zodupeko ama zei, ja, bueno, ez da, nagusituak <laughs> duela irurte doi izan zen, e, hogeitala urte inguruko egazte adria batekin, talde batekin, kafe hartzeko aukere izan nuen, eta hau da nabe bai, eurekin e, partekatzeko eta bernideiak jasotzeko. Orduan, bueno, e, eurek eskenitako, eta bueno, orain eipatutako guztiak, eta jende gehiago eskenitako horrekin, e, zer lortu genuen edo bueno, zer, zer ekartzen dizuet, bueno, pues alde batetik hori gazten errealitatera apur bat urbiltzeko aukere izan dugu, eta bestetik e, irugun, irugunetako pertsonok, bai, euskerarikiko dugun harreman ulertzeko eta e, zelan jokatzen dugun bai ulertzeko, hainbat egako garrantzitsu e, gako garrantzitzu identifikatzea e, lortu dugu, bai. Orduan, bueno, Hori da purtsu bet, sarrera edo, bueno, edo testu inguruatzea. E, horri egin ostean ja, zuzenean pasako naiz, e, gero esango dut, ez, ez dakit, e, ikerketa deitzea, eskuartzea deitzea, e, bueno, e, gaur orkestuko dizu o hau e, azaltzera. E, Lehen gota behin egingo dut, e, zeugarritze bat, bai, eta ez zeugarritze horretan, bueno, proietuen helburu izan da, e, gazteek euskera eta euskarazko kulturarekiko harremana nola bizi duten ezagutzea eta transmisiorako eta berratikulaziorako estrategia topatzea. Gazteek, bueno, ez da gazteek, gero ikusiko duguna da, ja, bueno, ba, zentratu dugula e, adintarte batean, leku batean kokatu dugula, eta, bueno, azkenean, e, ezagutzen joatea, <laughs> esango gainuk ez da. E, Uet, palea. A ver. Ikusten da ni ez naizela gaztea. <laughs> A ver. Bai? Ma, igual amatatuta dago. Ah, jo, vale, vale. Beni bestearekin ibili naiz. <laughs> vale. Pues orain ere mugitzen. Ah, ya está. Bueno. <laughs> ya. Ay, ama. Bai. Ah, bale, eta ni pazientzia gutxi normalean. bale, <laughs> aipatu dudana, ez? Eta helen ikerketaren kontuarekin eta definizioarekin eta, ez? E, a ber, e, hau ez da ikerketa akademiko bat, e, ni nator, e, bueno, aziera baten unibertsitatean hasi nuen e, pizkate kokatzen lan hau, baina gero garatu dut e, izkuntzalkularitza, aekagaren izkuntzalkularitzatik, aeka izkuntza aizetik, bai? Orduan, gu batez ere lan egiten duguna da, gure helburua eragitea da. Bai, eta orduan, e, planteamendu bat, hau edo proposamen hau be bai, hortik abiatu dugu. Eragiten joan gara, pilotajen bidez, ikasten eta osatzen. 2008-i dara magu e, proiektu honekin, eta momentu honetan, are, azken zailuak bukatzen ari gara gazteizen, gero ja, azalduko dizuet. A ber, Epa. Jo. Ah, jo, hau atzera. Bale. <laughs> ya ja está, rapatu diogu pizkate logika dirudienez. Bale. E, proiektuarekin. E, proiektua e, batxiergoko lehengo eta DBHko lagarren maiakoekin egin dugu. E, Bilbo handiko eta gazteizko eundalarogo egazterekin aritu gara, eta e, ikastetzeko testu inguruan egin dugu aipatu lanketa. Naiz eta gero, ba bueno, esan bezala beste batzuekin berbait aritu garen kontrasteak egiten eta eta osatzen. Gazte hauek borondatez parte hartu dute, bai? Eta e, zuzenean argi eskatu genien laguntza gazteei, bai? Izan zen beitu eh beharko genuke bi kontutan laguntzea. Bat zuen bizimundua ulertzen lagunduko diguzue, zerako galdera sakona, ez da? Eta bigarrena, euskera eta euskarazko kultura zuen antzeko izabaltzeko e, estrategiak eta bideak diseinatzen lagunduko diguzue? Orduan, bi galdera hoiekin jo genuen e, gazteen gana. Eta zan genuen eizan zenbait gu galduta gaude asuntonetan, eta zuek zarete kontrolatzen duzuenak. Orduan, e, zuekin egingo dugu lanketa honek, gero balioko du, beste hainbat proiektu martxan jartzeko eta kontuan hartzeko aurrera begira. Ez gato zepaitzera, ez gato esatera zer egin behar du zuen, baizik eta zuen hori ezagutzera. E, Printzipios, Prinzipioz, e, gazte oza, e, aukerazkoa izan zen, guztiek bai ezkoa ez inork ez ezkorik eman zuenik, eta eskatu genien gauza bakarra izan zen, bantolatu genituen zaioietan, horietan egotea nahi zuenak e, zeo bazango zuen, eta zuena nahi ba, egoteko edo ariketak ez egiteko aukera bat zeukan. Azkenean ikuste du jende gehien implikatu zela eta hortan egon zena. Hori da proiektuaren baliotako bat. Bai, e, ikasgelako, ikasgelan elkartzen zen jendea. badakizu hemen irakasleak zaretenok, zelako ekosistema zabala dagoen. Azkenean jendartean dugun hori da ikasgelan daukaguna. Bai, orduan, Jendeak, e, hor bat zegoen, ba, izkuntzarekiko bizipen ezberdina zituen jendeak, ideologia ezberdinekoak, e, oso jende azberdinak zegoen eta gazte ezberdinak. Eta horren ondorioz, ba, bueno, horri esker, jaso genuen informazio pila bat. Zaletasuna, kultur kontsumoa, euskara munduarekiko guztoko eta azguztokoak, aurreritziak eta baika gauza gehiago. E, Hau dana gaur ez dizuet e, azalduko, dino gauza pila badira. Orduan, e, jendeak interesa izango balu, edo, bueno, norbaitek jakin nahi badu, e, gurekin harremanetan jartzea dauka, eta ja hartuko gineateke, ba, gauza zehatzagoak azaltzera. Nik izuet, proiektu orokorra pizkatxo bat e, azaldu eta kokatu, eta bertatik ateratako, bertan ikasitakoak. E, Hor daukazue, e, justo, hori, pues, e, ikastetzean, bai, egin genuen e, lanketa, lanketa bat, ikusten duzuen, ez izan zen, nahiko hogeita mar pertsona, hori, uste, klase handiak ziren, bizaio genituen, zientzietakoekin eta, eta letretakoekin. Eta, bueno, pues, e, oso anitza, anitza zen klasea, eta, eta gara ginen, bueno, pues, prinsipioz, valorazio positiboak egin zituzten, eta badirudi e, gustora, gustora egon zirela. E... Proiektuari dago kionez, e, bueno, e, 2000 garren urtetik aurrera jaiotako gaztenengan zentratu gara batez ere. Zegati zentratu gara gazte hoiengan. Ba, pertsona hauek, 2000 garren urtean jaiotakoak, 2000 eta marrean Euskal Herrian ziklo aldak eta garrantzitsu bat eman zenean, eta horrekin e, ikuspegi aldak eta begai eman zenean, eurek justo amar urte inguru, zi, amar urte zituzten, ez? Eta gero hortik aurrera, pues hor suposatzen da, zizirela egiten, ba, euskararekiko, euskal kulturarekiko, eta e, daukaten ideia eta harremana euren kabuz orduan hasi ziren apur bat, eia ja, garatzen, ez? Orduan, irutu egun, e, referentzia interesgarria zala, eta e, adin horretatik aurrera abiatu ginen. E, horrekin lotuta, e, egin genuen izan zen e, referentzia bat e, finkatu genuen. Eta da gaur ekarri duguna, eta badena apurtzuet, e, azken aldian, Ez, ba, iritzi ezberdinak, hainbat ez eta e, sortu dituena, ez? Euskal gintzan eta, eta batez ere, bueno, pues, gure e, mundu honetan, ez? Eta da periferiaren e, kontzeptua. E, periferiaren kontzeptua, e, kontzeptu hau sortu genuen e, euskeraren munduarekiko eta euskeraren munduekiko bai, distentzia simboliko eta kognitiboa adierazteko, bai? Eta horrekin, daukaguna da, bueno, pues zentrua dagoen bezala, dago zentrua eta gero eta kanporantzago joan periferia. E, ibili e ginen zelan kokatu, zelan eman forma, eta hoian abartrak, ba, ibili e zen gurekin apurtzu behar, ba, aurkulari lan egiten eta gukokatzen kultur gintza mundutik, e, karri zigun e referentzia hau, eta eritu zitzaigun interesgarria zala, ez? Orduan, E, nola kokatzen dugu periferia eta zegatik esaten dugu gazte periferia, bueno, pues momentu horretan periferiako gazteak edo periferia zer da, ez? Eta hori, pues bueno, hemen ikusten duzu idatzita, ez? Espazio baten inguruan dagoenari deritzo. Zento eta periferia dualitatea metafora espazial bat da. Erdigunea eta inguruneko ere muezen arteko erlazio strukturalak aplikatzen saiatzen dena. Dualitate hori desberdinkeria ekonomiko eta sozialei referentzia egiteko erabilizan da batez ere. Gure kasuan, orduan guk e, egiten genuna zen horra trasladatu, hizkuntza eta kultura ere ere, ere oke. Bai? Orduan, zerekin lotzen dugu e, periferia. Periferia lotzen dugu euskera eta euskal kulturaren garapenarekin lotuta gabezia eta krisiarekin. Hau da, gabezia zerena, presentzia, hizkuntza eta kulturaren presentzia. E, zeren baliabide e, presentzia estatus gabezia bebai kokatzen dugu, ez? Periferiaren ertze hoietan, ez? Eta zer dator bebai? Gauza hori ematen denean? Pues erosotasuna, gatazka eta itoguneak datoz, hor. Bai? Baina, ez erosotasunak zertara gara bebai, ez? Mugitzera. Eta mugitzeko behar horretara. Orduan, edo gure burua babesten dugu, bai? Edo ja, bagoaz kanpoan kokatzen, ja, eta pasatzen gara, periferiatik kanpo kaldera, edo bestela hainbat gauza salantzatan jartzen ditugu. Eta gauza berriak sortzera behartuta gaude. Orduan, e, gaurko itzaldiaren e, bidet, iz, e, sana, bueno, e, e, tituluaren edo bidetik, hortik planteatzen dena hori da, ez? Ze izan daiteke itu, itogunea edo talaia. Salto egiteko talaia, berriak sortzeko talaia. Bai, orduan, etengabe horren, horren inguruan arituko gara. Gazten inguruan hitz egin dugu eta gaurko gaia ona gazteak dira, ez? Ekarri gaituena. Baina, kasuenetan, e, nik asko ikuspegi orokorragoa kokatzen dut, bai? Eta men, dagoena da, e, zentrua eta periferia, e, nik uste dut e, adin guztietara e, zabaldu daiteke E, bai, gutxi gara bera esan duguna, ertza edo amildagia izan daiteke, edo bestela talaia edo gauza berriak sortzekoa. E, ikasitakoak edo, ez? E, proiektuan, e, oinarri hau izan da, zer ikasi dugu proiektu honekin? Bai. Bueno, pues behin, horrein epatu dizudan zarrera honekin, hau edira planteatu genituen ja, bimia e, eta mazazpian bota genituen galderak, ez? E, galderak askenean egin diguten izan da pizka eta e, argia, ez? Pues horrantzagoaz. Or Baina gero tartean beste gauza berria deskubritu ditugu, beste norabideak hartu ditugu, eta bueno, bagoa sortzen eta bagoaz eraikitzen. Orduan, Elenaipatu duguna, 2000 garren urtetik aurrera, Bizkaia, Naraman, Gipuzkoan, jaiotako gazte gehienak dere ikasi dute. Baina, euskeraz badakiten arren, erabila ez da norri berean hasi. Hori da arazoa, hori da danok buruan daukaguna, hori da, hemen dugunez, e, keska Eta arduan, lehen aipatutako eren hildotik, guk egin genuen izan zen, hemen ja egiten dizu dena da, apurtzu bat gehiago zehaztu. Periferiako amabosta mazortzi urteko gaztek nola bizi dute euskara eta euskarazko kultura lehenekanek aurkeztu duenean unibertsitateko kasua, hauek izango lirateke ondino horrez daudenak. Bai? Igual ja mazortzi urte ja bide hori hartuta, baina ondino beste fase batean e, dauden gazteak. Bai? Eta horren ostean ere, gu zaiatu garena da, e, nola daiteke harreman e, hori. Ez? Bai, transmisioa eta baita berartikulazioa. Eta etengabe hori azpimarratzen dugu. Zer gauza da, e, transmisioa. Transmisioak importantzia handia dauka. Baina, edo, behar artikulatu egiten dute, eta uren erara dute, edo bestela, ez da baliagarria. Bai, orduan, horretan e, aritu gara. Hortik, zer lorpen izan dugu. Bueno, izan duguna da, alde batetik. E, bueno, nik uste dut marko interesgarri bat kokatu dugula, ondino, e, ez da asko ematen duena, eta, eta eta garatzeko bebai eta gero bebai e, ikastolen elkartearekin batera izan dugun bideo honetan jasotako hainbat eh eh teknika metodologia eta eta bitarteko tresna eh ikastu astunitatean etxartatu ditugu. E, hori da ekarpentxo sume bat, bai, zekaro, karo basaten egutena da. Ez, e, lehen justu iratxerekin hitz egiten bebai, ez? Jendeak behar du, ez? Behar hori badago. Baina ez daki zenba gauza dauden eta askotan ez dakigu bestek zer egiten duten. Orduan esan duguna, baitu, guk egin dugun hori, zabalduko dugu eta, eta utziko dugu behar dutenen edo nahi dutenen esku. Baina ondino ere asko dago, asko dago egiteko. A ber... Eta honekin batera, bai, galdera hoie plantea eginda, lehengoa, ez? E, ze argazki egiten dugu, ez? Gure kontua zen ere, jo, pues, e, nila berrogeita bostu urte dauzkat. E, eta oso, oso, oso urrun geratzen zain nire bentsat e, gazten egungo errealitatea. Ikerket honekin hasi ginenean gainera hau izan zen 2008an, baina e, azken iru lau urtetan ere izan dugu justo adimene artificialaren e, estaba ira guztia hor dago. Eta orduan ja, hor e, dauden distantziak handiak badira, ba, momentu honetan falta eskigun oinarriak, pues, bueno, dut e, e, strukturalak handiagoa direla, ez? Distantzietan eta e, mundu blertzekoetan. Ze ezaugarri, ez? ez? Zer gazki egin genuen. Pues bat, esan duguna lehengo Euskal Herrian eta munduan aldaketa oso handiak eman dira bi milagarren urtetikona. Aldaketa politikoak, teknologikoak eta munduaren ikuskeran. E, aurrekotan ikasleekin askotan aipatu dudana. Batzutan ikasle hauentzako urbiago dago Japon, bai? euren e, erriko e, ez dakizein hau baino. Bai? Askoz gehiago dakit horren inguruan, edo momentu honetan, merkeagoa da, E, metik, bizkaitik, e, eh, bueno, bizkaitik, e, eh, nire herritik, lehiuatik, eh, Londresera Londres era joatea, donostira joatea baino. Bai? Ze batzutan, e, eh, erosi, bueno, ez dakite, batek, ez dakit, hogei euro gatik, eh, joan zaitezke eta bueltatu zaitezke. Eta sortziak, ba, desente gehiago, <laughs> balio du. Ez? Ose, gasolina eta danarekin. Beste zaugarri bat gazte hauekin aritzean, ez? E, Lehen aipatu dugu, ez? Jo, azkenean gazte hauek dauzkaten arazoak ere, gu genituen ere antzekoa dira, ez, aipatu duguna, jo, pues, e, zelan, e, zelako talkak kelduekin, ez dakiz zer, pues, ja, baina hau dira talde txikia demografikoki, gazteak, oso talde txikia dira, bai? Eta gainera, aurretik edo gau denon, bagara gogorrak, ez, es, ez guren baten, orduan, e, euskera eta euskal kulturaren berpizkundean, jo, aritu diren eta garenekin bizi dira gazte hauek, bai? E, aurreko aurreko belaunaldiak asko sufritu dute, eta orduan, aurreko bernaldiak ere ez dute mugitu nahi eurena, ez? E, jo, ekostatu zeigunarekin hau lortza, ez mugitu ezer, itzi dagoen bezala, eta gainera balora zazu. Eta ez, eta gure gauza batzu ez dituzte ulertu ere egiten. Orduan, lehen aipatutakoa gurasoak, irakasleak, agintariak, herri mugimenduko kideak, ez? Pues, hori da dagoen horra razoa. Eta gero, eduk ere du apodaka plantatu izan duena, ez? e, plaza digital arena. E, gaztek azkenean ze egiten dute, antzekoak bilatzen dituzte, bai? Baina talde demografikoki talde txikia izan da, pues igual gazte ez daude, e, ez dakit petakoetan edo, edo ez daude e, gaztetxean edo ez daude ez dakit non, ez daude gutxi dira, ez? Orduan, gazte hauek askotan plaza digitalean bilatzen dute, euren antzekoa diren horiek. Eta zer gertatzen da? Pues plaza digital hori mundua dala, Bai, ez da, lehen bezala, pues hori, geizte, hori, etxerriña jotzez izuten, eta venga, ez, mundu osoa da. Orduan, horrekin batera ere, nik uste da espimarratu behar dela, identidadearen importantzia. elementu baliotsua eta aldako bihurtu den, ez? Lehen identidadea, ba, zinen, bazarri batekoa, edo gozteak inoren familiakoa, edo, behitu atzo, justo, e, eh, zementos lemonan egon egon ginen, eh, e, proiektu batean eta esaten zuten, eske hemen familia dira enpresarekin lotura daukate bizitza osotik, ez? Pues hau da e, et, enpresak berak markatu du hemengo herritarren izaera, ez? Momentu honetan askoz kontu zabalagoa da identitatearen kontua, ez? Eta izan dezaket Pues holakoa naiz honetarako eta bestelakoa naiz bestelako eta ez dakizelakoa naiz, ez? Eta orduan, bueno, eta identitatea saltzen da, iragarkietan saltzen da. Proiut, produktu bat erosten duzunean ez duzu erosten. Ez dakiz telefono e, egiteko balio duena, ez erosten duzu, ba, ez dakit iPhone bat, iPhoneak ematen dizuna, beste ez dakiz ama gauza gehiago, ez? Orduan, bueno, asko zikuspegi zabalagoa da. Igual gazte ontza gauza oso normala dira, baina, bueno, nik ostatu zaite ere, orako kontuak ere onartzea do barneratzea. Eta gero, E, izkuntzari dago kionez, eta hemen ikusten duguna da, ikez, e, eta ipatu duguna, gazte ikastetzean ikastetxean Euskaldun du diela, ez? E, eta, ikaz, eta gainera Euskaldun dira, behintzat, bilbo dian dauden hauek, eta periferian kokatzen ditugun gure ikerketakoak, motivazio berezirik gabe, hau da, helburu instrumentaletik. Pues lana lortzeko, E, normala delako, ba, pues dere duan marca, matrikulatza eta, eta bestelako usunarketa, aurrea usunarketari gabe. Euskera e, eta euskal kulturarekin lotura bilekutan lekutan jaso dute gazte hauek. Bat, esan duguna, bat ez erikastetzen euskal dundu dira, baina identifikatu genuen beste elementu izan zen jaien esparroa. Oso importantea. Zergatik? Pues ikastetzean modu egituratu baten jaso dutelako, baina jaietan e, eurek, erabak, euren erabakiz edo bizi dutelako, ez? Beste e, behar hori gabe. Eta gertatzen dena da, bueno, ni esan dizuen ara joakoa naiz eta ikusten duzu, pues igual gazten arte normala ez dela euskaraz hitz egiten, ikastetxean gainera jakasleri erdera hitz egiten diotela, baina herriko kuadrietako froga dato zenean, ba paten aurkezle euskaraz hasten da eta ez dio esaten inon, eh, que no sé qué, es, se da normala, bai? Edo <coughs> ekartzen da Rome, e, berbena bat eta berbena euskalduna da edo hor bai ematen zaio lekua eta hori bai da zuzenean egiten den e, lotura bat. Orduan oso importante jaia. <laughs> eta aipatzekoetan ere e, orain arte esan dizu edana, ez? Gazte hauen on bizi dira. Gazte hauen bizi dira irian, bai ikastetxan sartzen dira, aipatu du e, iratxek, ez? E, edo, ez dakit nekar, bai, e, ikastetxean dago reserva antzeko bat, ez? Ikastetxean suposatzen da Euskara dela da itza euskera hitz egin bar da, hemen denok daukago eskubide euskera hitz egiteko. Segun zeudaletzera doa eta ez ez baditu rotulo guztiak euskeraz daude eta ez dakiz ofizial euskeraz dago, bai? Baina gero kalera ateratzen dira eta orduan topatzen dira hirian e, desertuan. Bueno, hemen desertu ez dakiz baina horrez, Eta zer gertatzen da? Desagertu egiten dela. Euskara desagertu egiten da guztiz. Bilbon Bilborazoaz eta segun ze nondik zoazen ez da ez da existitzen, ez? Orduan, euskaldun gehien pilatzen dire lekua, den lekua edo hiriak eta hirietan ez da euskerarik. Orduan, gazte hauek euskera ulertzen dute, baina ertzetik eta urrunetik begiratzen diote, bai, arrotza zaien mundu horri bai, ikusten dute gauza baina gero realitatean ez da gertatzen. Eta hor dago inkoherentzia bat. Eta orduan ari gara esaten gazteiz eta kizere egin behar dutela, eta gaztez eta kizere produgula, baina gero ze gertatzen da, ez? E, urruntasuna da, oso urrunko katzen dute, ez? Eta, esan eta duguna, ez da ikusten. Iratzek ere batzutan aipatu du, ez? Kultur paisaiaren kontua eta garrantzia, ez? Osea, ez dela bakarrik euskera hitz egitea, non dago euskal kultura irian, ez? zer ez tabai da ematen du. Eta hori adibiez aurrekoetan jarri izan dut bezala, idutu zitzen dela oso interesgarria zela, bueno, deza, ez au, ez dakit interesgarria doa dirasgarria, ez? Zer adibidez, gorko urbizuk, justo e, bilizirenan berritxarrak enbuka eta asunto guzti horrekin, ba patean ez, ba bueno, dino, proiezio maia ba lortu zuena, eta importantea zena edo, guretzako edo jo, euskal entzako, esaten zuen, bera, irunia eta Pamplona artean bereisten zuela, ez? Esaten zuena zen, e, segun ze kaleti joan, jendeak begiratzen ziola. Baina, alboko kaleti joan da, inork norzen. Bai, orduan, e, zelan bizi gaitezke, hain urbil, ez? Eta ez zuen, ba ez dakin hor joan zitzea lagunkari batik, nah, pues mira, zipa, ez zi, eres famoso, ez? Ez dakin zi, eipatu e, ez? Bueno, pues, ez, orduan, e, ez da bakarrik, ez? Eh, pues, ah, bueno, edo gutxietzi edo, ez, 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 ez gara, hori ikusten den bezala, batzutan ikusezinak. Eta horrek asko, asko esan nahi du, eta horrek ondorio handia, ondorioa dakartza. E, guk distantzia hori, ja egin dugu eskema bat, edo kokatu dugu eskema batean, ez? Es? Eta alde batean da, e, pertsepzioan dago, oinarri duta, gazte horiek izkuntza eta kultura daikoko duten distantzia, ez? E, identifikazioan, ia euren antzekoa diren, ez? euskera euskal kultura, enkajatzen duten hor, atzekimenduan menduan, igual izatek ideologikoa, lehen aipatu da oso interesgarria, ez, e, e soziolinguistika, diglosia, esunto guzti horiekin, eta bestetik parte hartzea bera. Ez? Parte hartzean, ematen zeizkia gauzak egin, daren dena tutore, tutorizazioak, ez dakiz er, baina urek zelako parte hartzea daukat, ez? Eta orduan, e, bueno, hemen e, ikusi duguna, ez, e, justa dut aipatu, ez? Baina, esaten dena da, txikia direnean, aurra direnean, bai da lentasun bat, eta bai da kontu importante bat, eta esan duguna eskoletako babesa, familietan ere garrantzitsua da, gazte haueko adukate ekosistema bat, badukate e, bizi ikuskera bat euskara importantea dana, beste batzuekin batera, baina bai da, nahiz eta ume hauek, igual ba, ez diren oso ondo konpontzen euskeraz, baina eurentzako, E, eta porrotxe importantea dira, edo argitxu importantea da, edo ez dakizai, ipuin importantea da bai, bada beren bizitzan. Zeik familiak, ikastetxeak, udalak, pro, e, produktu pilo badaude. Durango pasokan gauza pilo badaude gazten tzart, ez? Baina, urruntzen guazen eta lehen, iriko, ez? Ja, mundu serio horretara, hurbiltzen garenean, hori badoa desagertzen. Orduan, gazte hauek galtzen dituzte referenteak edo mantentzen dituztenak gaztaroko referente horiek dira, ez? e, eh, gastaroko ezbarkatu, haurtzaroko referente hoie dira eta ez diote balio. Orduan, adibidez, hemen daukagu, ariketa batean bajasotako, ez? Ba, zer dute gustoko eta zer ez dute gustoko. A ber, gauza batzu dira, pues bueno, pues gastea dira ta provokatzera doa, ez? Bueno, pues hauei sestaukoak eta giputziak ez daizkien gustatzen. Pues vale. <risa> <risa> baina bueno, baina bueno, ikusten dugu ez gustokoak zer lotzen dute? Zer da uritzako gustoko euskera, euskal kulturarekin? Musika mitologia, olentzero, tartalo, bale, ba, oso ondo, baina, bueno, amazortz urte dauzkazu. Ez, ozea, gero hor, bajanaria, bai, eskupilota, hombre, atleti, hemen nola ez, ozea, dino, hori da, leku guzti, e, eta, bueno, gori ikusten da, bai, uspegi ez berdina, batzuk, kultur zorkuntza, baina ikustut hori dela, pues, pizkatxo bat e, beste jarrera egatenak, ez? Eta gero, ez guztokoak. Eguraldia, bale, pues hori da, da esku, ez? Baina, bueno, e, gramatika, Euskara ikasgaia, mitologia, ditzak, e, e, ikasgaiak. Binda berriz, adibidez, bertsolaritza, pilo gaten. Ze gust, e, guztoko zutenak bertsolaritza, da, ba, bueno, naiz oso fan, sabez, baina, oza, esatea ez guztoko bertsolaritza, e, ez dakit, e, niñot, e, ze gertatzen da, Eta gero, bueno, zaiatu ginen, ariketa bere egiten e, ingelezarekin, ba, ikusteko lan, baina, bueno, e, Hone, hau da bat ekarri dizu dena, eh? baina bueno, badauzkagu pues, egin ditugun saio guztietan eh, jasotakoa. Zela nabil, oso ez dakite, Eske, ez emozionatzen nirearekin, eta... ah, oso ondo. Eh, bale, <laughs> orduan, lehen aipatutako egoera guzti horrek, egoera horrekin, eta lena aipatutako testu inguru horrekin, eta hori, zer gertatzen da, ez? Eh? Orduan, lehen aipatu, zelan zertan oinarritzen dau? Zer hurbiltzen du gazte, zer, zergatik hurbiltzen dira gazteak euskerera eta eskola kulturara eta zergatik urruntzen dira? Bueno, pues ezagutza, pertsesioa, identifikazioa, txikimendu eta parte hartzea. Le lengua. E, urruntzeko arrazoiak, eh? Esan dugu, zentrua, periferia, periferiatik kanporantza doaz, eta kanpo geratzen dira, edo bestela mugitzen dira, eta zentru berriak sortzen dituzte komunikazio gaitasuna pala eta dirasteko zailtasuna, eta hori lehen ere nekane aipatu du, bai? Pues ez da oso erosoa, ez? Azaldu nahi duzunean zeo zer edo azkenen gainera izkuntza kultura zer da, pues e, e, zure imaginarioa, zure e, zure hausnarketak egiteko modua, zure eslan sentitzen zaren adierazteko, eta, eta oso apala izaten dute e, gazte hauek. Bentsat, etxean jaso ez dutenak, bueno, dala denetarik eh, dago, e, eh? osea, dino, kultura edukiak igortzeko zare ahulak, ezagutza mugatua. Aipatu duguna, e, Bilbon, kultur paisaian, adibetzen bat, referente ikusten ditugu, e, musikan zuten dugunean e, autobusan, ezin dela musika jarri, baina batzutan eukitzen dute, irrati jarri eta zerrati jartzen dute. Ez, radio nervioan, pues... E, kontzertuak antolatzen direnean, ba, bai, jaietara bai eramaten dira, baina ez dakit bebek alaifen, ez? Pues orain hasi dira kukuak egiten, ez dakit zer, baina bueno, baina zezare dauzkagu, ez? Eta adibiez izan daiteke, lehen aipatu duguna, e, bizkaian badu deleku batzutan, Kristen kultur produzioa e, dagoena, baina gero, alboko ez dira enteratu ere egiten, eta gainera igual, pues, kakotxartean ez ari importa, ez? Orduan, zezare, zer zelan zabaldu daukagun hori bestetik ez dugu gure burua engainatuko, baina euskara gutxiagututa dago. E, ezin dira euskarazko bizipenak eraiki, bai? E, askotan gatazkatzuak izaten dira, zoazen, zo, eh, hiri baten euskarazko bizipenak e, eraikitzera bazoaz, ez bada babes batean zaudela, bai? Ez dakin dora joan euskeraz eta txarra jaso. E, ez berdin sentitu, ez dakiz bueno, badakizu ezertaz ari garen, ez? E, bi, euskarazko bizimundu buruzko diskurtso eta iruditoria sarkitua eta askotan aipatu dugun karikaturizatua, ez? Betiko bari altxomin del regato, edo, bueno, edo justo hemen bizkaian gehien irakurtzen den egunkariak eta, eta beste batzuek bazelako ez, irudia zabaltzen duten eta zer proietatzen duten euskararen inguruan, ez? Eta jendeak zelako ikuspiegeo egiten duen. Gaztekin egindako ariketa horretan egin genuen izan zen, e, bihurtu genuen euskera e, filme batetako e, pertsonaia. Ezan egin zelako izan izango litzatek, ze, ez, izango litzu, litzuzke, ez e, ba, izango lituzke, ez, pertsona horrek. Badakizu badak jarri zeguten, betikoa. Ah, e, gizona, zarra, eskolaria, e, erretxina, e, bueno, maite zuten, ez, eh? olentzen zeukan orduan, <laughs> eta, eta, bueno, bus, pues, mama, eta hoien eantza zuen, mendian bizi zena, bai, majoa, baina, e, azkenean, hori, ba, mendian bizi dena, eta egunak, ba, bus, ya, bus or, or, daki guzen bat iraungo duen, ez? Orduan, gehienek olako irudia ematen zuten Euskararen inguruan, bai, eta Euskal kulturaren inguruan, eta hori da, pues, e, dauzkaten referentzietan oinarritutako irudia, ez? E, eta gero beste elementu bat da ere euskaratik eta euskalgintzatik zelako diskurtsoa be bai zabaltzen ditugun, bai? Eta eta askotan aipatu duguna, ez? Igual ba dagoeneko konbentzituta dauden helduei zuzendutako diskurtsoak zabaltzen ditugula. E, beharrezkoa dela alduntzea berrezkoa dela e, gube bai, bebai ez dakit ekipoagin, indarragin eta eta babesguneak sortzea, bai, baina noren gana, nori komunikatu nahi diogu, zer komunikatu behar diogu, non, bez, osea, adino, nik uste dut hor, badaukagula zer, zer obetu. Eta gero, beste elementu badago, eta hemen igual gataskal, sortu daitek, edo, bueno, iritsi ezberdinak, e, erdigune batzuetatik, eta lehen nahi dena, ez zalantzan jartzen dela, e, istun berrien zilegeitasuna eta benetakotasuna. Eta ez dinot, eta ez dinot, Hori askotan ez da izaten, e, dinot, e, euskaldunok edo euskaldun aktibok zalantzatan jartzen duguna. Bai? Beste leku batzutan e, egiten da, egertatzen da hori askotan. No, no, ez da benetako euskalduna. Bai? Ta zer da benetako euskalduna izatea gaur egun, hemen. Ez? Orduan, bueno, pues, e, gazte hauek ere, batzutan lehen aipatutakoaren hildotik sentitzen dira ere, nik ez dute menen kajatzen. Eta gainera, nik uste du lehen aipatu dela be bai, ez txikitzearena, ez? E, jo, pues, e, ez ni ez nahi zau ez nahi zeltzen e, e, eskatzen zaidan honetara. Orduan, pues, eguera horretan, e, gu egin dugun irakurketa. A ber, dut, ez da ikerketa akademikoa, orduan ikolakoak bota ditzak. Et, gero, ez da bai darako ere, dira, eta, eta ba, ni oso, oso interesgarra dutxezet, batez ere, entzun dudalak entzutetik jasotako kontua direlako, ez? Eta horre ez sortzen du. Pues hori, lehen esan duguna hori ez da gertatzen gaztengan, hori gertatzen da testun osoan eta hori gertatzen da hirietan. Baina gazteak momentu vital, pues, eta batez ere guk e, ditugun gazte hauek, e, nahiko komplikatu batean daude, Bizitza, bizi momentu komplikatu batean daude. Eta testun ba, e, karo, euskeraz bizi nahi baduzu, eskatzen dizu, Hautu konsiente bat egitea, eskatzen dizu mugitzea, eskatzen dizu eta tagairatzea, eskatzen dizu e, alduntzea, bai, eskatzen dizu onerako eta txarrerako, baina eskatzen dizu tentsioa, eskatzen dizu eta tentsioa kudeatzen jakitea. Eta, pues, hemen justo momentu honetan, edo oso aldundu eta zaude. E, taldea daukazu, babestua sentitzen zara, komentzituta zaude, eta aurrera egiten duzu, bai, edo bestela, ostras, kogorra da, bai, Eta adibidez hemen jo, e, estres linguistikoaren ondorioz eta beste kontu hemen ondorioz. E, komentatu dizuet, e, gehien izan zen ikastetxetan, eta gero egin nuen bebai, esan du, mea e, e, gazte mugimenduko kide batzuekin bebai elkartu nintzen. Baina egin olako kafe bat hartu nuen, osea, eta maia metik ibiliko den, baina sodupeko gazte batzuekin. Eta eritu oso interesgarri izan zala. E, gazte hauekin, e, e, gazte ezberdina ziren, lagunak, baina bueno, adin e, eta hortik e, neska batek komentatzen zuen, ez? Jo, pues nik uste dut, e, naiko txapalante holan, urte, eta nik dut familia euskaldunekoa du izango zala. Eta esan zuen, ba, bai, tunik erabaki dut, euskeraz e, egingo dudala. Euskeraz dakien guztia, euskeraz egingo ziela. Hor, joan zen, zare barik eta zer barik <laughs> ikastetxera, han, eta, eta hori erabaki zuela. Eta karo, bat pizkat, berak ez sal, zuen salantzatan jarri egin zuen harik eta hori. Baina ikusten zuen ingurua zen, dana begiratzen ziotela, aurpegi bat egide, ez, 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 ke haces, <laughs> ez? <laughs> Osea, zertan, zabiz? E, eta zaitu, jo, ez friki bat izango banitz bezala e, ikusten naute eta, eta jo, pusiaz nago zo motibatu, eta, Honek ez zuen hartu, zuen ematen draman zeukanik eta bera berarekin, berarekin, bazijoan aurrera. Baina, karo, beste danek ezioten ulertzen, zergatik egin zuen kontu hori, eta horrez ekiten zelan jokatu batzue besteekin. Eta, karo, oso ondo euskaraldia, oso ondo ez dakik zer, baina horre zuen enkajatzen, adin horrekin bai. E, hor. Bai, horrez egon beste gazte bat, anagusitzua guaiak justu unibertsitatean hasia, e, gazteizera, ez dakit, filologia, ez dakit zen filologia ikastarazi joana mutil bat, eta mutiak esaten zuen, jode, behitu, nigo nahi zemen ikasten ikastetxean, ez dakit zer, niretzako esan da oso gogorra prozesua ni familia erdaldunekoa naiz, eta eta ikasi dut, eta euskaldu naiz. Eta behin okurrituko, kalean, euskera zastea, eta irakasle bat etorri, horrez dinguruan zegoen ez dakit zen etorri, eta ez, a ber, ergatiboak janduzu eta ezak izer eta bestea, eta zan, ala, porai, ez? Eh? minduta <laughs> zegoen. Eta, hor, o sea, et, berak planteatzen zuena zen, esaten zidan, eh? gero egon gara edo ez, eta da, ol, olan botatzen dut, baina... E, eh, Andaluziako gazte batek, Alemanek ikasten duenean, jende guztiak ez dira, jose, ondo hitz egiten duzu, nahi, moa, baitu, jose, ez dakiz eta azten du, jode, bera, ez den du, dupen ere, euskera da ikastea, erabiltzea eta hori, horrelako esfortzua edo gehiago eskatzen dit, eta ez du sentitzen hori baloratzen didatenik, ez? Orduan, bueno, zer dago, ez? Zuek iman iretzau irakasleontzat, ere, alde batetik irakatsi bar duzu, ez uzentasuna, e, pizu guzti hori, eta gero bestetik beste kontua daukazu, ez? Erabilera, zelan hori horekatu. Ba, justo, ni es una justo gastekin, o sea, hay que hacer el duo aquí en el guión. Orduan, bueno, pues, eh, or ser pensado eso complica todo el asunto. Orduan, ya, bueno, la bursa en Juatego, eh, orida de guión, ha curguetado, bueno, en el texto en gurú, es Etagero no la era. Va a no la eragin complica todo el asunto, eta... eta nik uste dut egitura asko neurria berdirela, direla eta hemen e, ja igual pues justo hizkuntza politikarekin eta beste kontu batzuekin e, ja lotuta dagoena baina bueno ni gakotxo batzu botatzen saiatuko naiz eh jendarte erronka bat da ez da gazteen kontu bat eta edo jendarte erronka bezala planteatzen da edo bestela e, gazteak ez dira tontoak Importantea, ez, ez duzin izango eta balioa galduko orduan ikuspegi orokorra eman behar zaio kontu honi eta bakoitzak berarduretatik duretatik erantzun. Euskal erakustea e, irigunetan ere zeba daude eta kriston egiten da eta gauza pilo bat egiten dira leku berdinetatik baina proiekzio eman behar Eta irigunetan ikusi behar da Euskararen mundua, eta referenteak ikusi behar dira, ez? Eta gu horregatik, ez? Hor e, konfinamendua izan zenean, eta oso modan jarri ziren e, bafle handi hoiek, ez? Eta e, horren pia mugitzen direnak eta fokoak, bafleak eta fokoak, ikus dadila, dilla, ez? E, dagoen hori ere existitzen dela. E, gainera zergatik, baseo zer ikusten duzunean, eta igual pizkatxo bat interesatzen zaizunean, batzutan gehiago ikusteko gogoa sortzen zaizu. Bai, eta gazteekin ere lan egin dugunean batzutan, jarri dizkiogu, ba, igual, abesti ba, jarri, e, ez daki zer e, irakurtzeko, ez daki zer pasarte txoeman, bestea. Horre ja sortzen du gogo bat, eta hori sortzen du referentzia bat. Guri zagartatzen zera gu, ba, guazkenean guazela, e, sortzi ordu gaztekin egotera, ez daki bat, ez abarkatu, ordu gau, ez daki gauden eurekin, eta gero bagoaz, bai? Orduan, zue daukazu eh, horre, diño, dinot, irakasleak zareten adaukazu hor, e, egiteko potentea, ez? Baina bai ikusten dugu, horrek eragiten duela, hori mugiara azten dituela eta eta beste ikuspegi bat azten hartzen dutela, ez? Eta ezago gehiago ezagutzeko gogoa. Elemeste elementu bat, zaituko nahiz, ja, adintzu jaten, honek ezten badit, bueno, hau da beste barik, eurek, eh? euren itz gogokoena eta planteatzen zaienean, ez? Ze, zerekin lotzen dute, ez? Euskera altzor da, euskera polita da, euskera zaindu, baina ez ikute euskera. Bai, <laughs> eskotan ere, Eta, eta ikuspegi aldaketa bat be bai ematea, ez? Lehen aipatu da, bale. Osea, eman bar da jakin bar da gutxi, e, gutxiagotutako kultura eta hizkuntza garela, baina normaltasunen erantza jo behar dugu. Osa, olako gauzak, pues, bueno, momentu batean engantzatu dezakete iragarki baterako. Baina, izen beautiful que beautifulen asuntoarena, dibidez, dan arderaz. Ai, ke bonito ze leuzke galuz, ez dakiz er. gertatzen da, ba, deskonexio bat ematen dela. Zemari oso ondo eta dinote, eta importantea da, mitologia eta da kultura eta hori, baina hor bizikletarekin topatzen gara. Es? E, bizikletat urdina, garbia, polita, aizema itagarria, baina gur, gurpil karratuak dituena, eta gunerokoan ez duena funtzionatzen, ez? Momentu batean bai funtzionatu ezake, ematen dizulako txute bat, ez? Ose, hor dagoena, jo, basa, gara kristonak, bai. Baina guneroko bizitzan, zertarako. Orduan zertaragoaz, pues, Lortu behar dugu normaltasuna, esmoduren ez baten ezateko. Izan behar da baliagarria, lehen haipatu dena, ez? Hausnartzeko, hunkitzeko, sentitzeko, asmatzeko, harremanak egiteko, eta ondo sentitzeko. Eta orduan, hori zela lortu, <laughs> ba, zuen dinot, hemen o sea, gauden hon artean, pues, buelta e, batzu, eh? Eman behar dizkigu, eta egiten da, eh? Eta azpimarratu nahi dut egiten dela, eta... Baina... Eta... Eta hori, nola ikasi e, ala, ala erabili, ez? Eta hori dela oso importantea, ez? Eta lehena ipatu duguna, ba, ba alde batetik, eta nik ez dakit, ez dukat formula magikorik, ez? Baina, e, gramatika importantea da, zuzentasuna importantea da, e, arlo akademikoa zari gara, eta arlo akademikoak oinarri batzu behar ditu, osea, hau ez da... Baina gero aldi berean, zelan bestea, ez? Baze gertatzen da, bazkenean, eskuntzaren gain, pisudana jartzen baduzu, eta gazte hauentzat, erreferente bakarrenetarikoak oie badira, eskuntza eta jaiak, pues azkenean eskuntzak ezin dio danari erantzun, ez? Baina, bai hartu aldu kontutan, enbat kontu. E, Euskararen mundua transmititu zabaltzen duten kanalak hori elan du eta importanta dira gauza nola egiten den, nola ikasi e, eta ikusi eta ala erabiltzen nera, helburua e, ez da Euskara bultzatzea, Euskarazko kultur zorkuntza zabaltzea eta biztiok aukerak sortzea. Bai, bete euskara bultzatu behar da, bale, bai, bai. Baina, zelan hori benetan sentitu, gu planteatzen duguna da ere kintza zentruan jartzea oso importantea dela, eta protagonismoa mamarsai, ez? Eh? Gabezia sentitu dezate, sentitzen lagundu eta motivazioa. Eta, bueno, ja, azken goduta aurrera eta, bueno, handi badua. <laughs> Eta ni nire adinkeritik, eguztak izan deitzen den, honetatik, karo nitzako behizan dela berria, e, gazteen kontsumo, kultu kontsumoa eta nola bizi duten, ez, e, jakitea, ez. Eta zelan, hori e, ere igual kontuan hartu behar dugu, ez. Ba, gaztek egiten dutela, bilatu, jaso, dastatu, sentitu, jabetzen dira eta zentzua ematen diete, ez. E, iruditzen zeidan da, e, konplezuagoa da, igual beste gari batzutako on, kultur kontzuma baino, buelta gehiago ematen ditu asuntuak eta konplezuagoa da. Eta nik uste dut, bueno, pues, ekintza importanta da, gozamena importanta da, bizipena, eta horren ostean esan aia zaie. Eta gazte daukatena da, barreratzen dute, gero berri dute, eta registratu eta komentatzen dute. Hau da, ez, e, pues, bai, sari sozialekin eta daukaten harremana eta hartuta. Orduan, e, berriro ere, ekintza, ez, baten dugu, buelta perritz eta porrotzi pizkatxo bat, eta okozli herretan ere lantzen dugunetik, <coughs> ekintza jartzen dugu erdian, erdian ez, topatzen, suposatzen da, topatzen laguntzen zaiela, ez, pues, aukera guztia dukazu, hori e, bizitzen dutela, hori gozatu edorren arabera kokatzen direla, jabetzen direla, eta gero berriro eure jarduten direla, Hau da, zentru berriak sortzen eta referentzia berriak sortzen. Eta horren pizten dugu gogoa, bai? Eta berriro ere, iratxe batzutan aipatu duen, kultur paisaiaren nik nikuzo... oso <coughs> importantzia handia izan bardu. Eta ba, hori nola ekin, bueno, lehen jaso ditut eta punte pilo bat, ez? E, bai bat, e, e, batetik eta bestetik egindako ekarpenetatik, baina bueno, hau dira gureak, igual orokorragoak, motxila harindu behar zaiela eta ez epaitu, haiek egin behar dute euren bidea, ikuspegi funtzionala eman, hau da euskera normala, unibertsala eta baliagarria dela, gaur eta orain, bai, kokatuta eta kontzientziaren importantea dela. Bai, e, ez da antzerki bat, eta nik uste dut hori importantea dela, beti gaude, ez dakizeki ekintza egiten e, eta hori bunona da, rebendikatu behar da, Baina ez da performantze bat, izan behar da bizi behar duzu, zehose errez, eta holan sentitzea. Ikastetxaren reserva izaera gainditu, aipatu da lehen, gauzak egitarrena erriko beste elkartekin, e, udalarekin, kulturetxearekin, e, sortzearen ekosistema berriak eta referente berriak. <coughs> Entzun, e, kontsultarako eta elkarrizketarako espazioak sortu, e, errespetu zaritu, ez infantilizatu, bai? Hori ze guin hori gustatu gazteak izan garenean, eta hori ez da logikoa da. Aitakeriarik eta amakeriak saiestu, e, talde dinamikak eta prozesuak errespetatu, ez, esan dena lnr ere tutorizatzea ondo baina, eta kultur transmisori izara barrenatu eta korentzaz jokatu, hau da. E, erreferente diren hoiek eta gaztekin lanean ari diren hoiek, bebai, e, kontuan hartzeko, zer egiten duten, elduok, ez, esan duguna irakasleak direnak, herri e, mugimenduko kideak, kulturprogramatzaileak, kultur programatzaileak, e, erakundetako kideak, bai, izan e, referente horretan eta, eta kultur transmisiora e, danok eta hori kontuan hartu. Izan, orduan, fuzi hasta, ose, etori da pizkatxo bat, <laughs> mi esker e, kontatzeko geneukana.